Haupa egunon, gaurkoan bat ezta puntari buruz hitz egingo dizuegu. Ba, materialekin hasiko gara. Hemen ba zesta daukagu eta aipatzeko ba fondoa eta eskularrua ditugu. Fondoa lagunduko digu ba pelota hobeto hartzen eta zestan mantentzen eta gero ba eskularrua gure besoa eta zesta bat izateko. Horretarako ba baita tintaren laguntza izango dugu ba eskularrua ondo lotzeko. Zesta bakoitza ezberdina da. Hau da, ba, gure ba, jokatzeko estiloari edo egokituta egon behar da. Eta normalean, ba, aurrelarien zesta pixka txikiagoa da, ba, horrela zehaztasun gehiagoz botatzen dugu pelota, eta atzelariena pixkat handiagoa, ba, indar gehiagoz botatzeko. Azkenean gure frontoiak normalean 54 metrokoak dira, badaude beste frontoi batzuk handiagoak munduan zehar, adibidez Mexikokoa, 72koa. Baina hori, garrantzitsua da indarrez botatzea, ze oso handiak dira frontoiak. Duela gutxi, bete zen ba, munduko rekorra, Ibon Aldazabalek bete zuen. 305 kilometro orduko ba, abiadurarekin bota zuen pelota. Esan dugun moduan, ba, baita Mexikon jolasten da, estatu batuetan, Frantzian, Filipinetan eta Espainiako ba, beste hainbat lekutan jolasten da baita. Bueno, hemen dituzue pelotak, pelota hauek oso gogorrak dira eta hori, esan dugun moduan abiadura handiz botatzen ditugu, beraz, kaskoa oso garrantzitsua da. Azkenean gure burua segurtasunez mantentzeko. Baita ba jokatzen dugun bitartean batzuk erabiltzen ditugu ba koderak edo muñekerak ba gure segurtasuna ba mantentzeko. Bueno, eta orain zesta zelan lotzen ba esalduko dizuet. Azkenean pelotari bakoitza gure zesta lotzeko ba, gure modua daukagu, nire hau da. Horrela hasiko gara, 8-1 moduan egingo dugu, gero atzetik pasatuko dugu, gero beste 8-1, eta azkenean beste 2 atzetik, eta hemen bukatuko dugu prozesua. Eta horrela izango dugu ondo dut.